Badira 14 urte, Behemendi Landa Garapen Elkartetik Gipuzkoako baserriko produktuen ekoizle batzuei deitu gintuztela bilera batetara, gure produktuak elkarrekin merkaturatzeko asmoz Donostiako merkatalgune bateko supermerkatuan. Une horretan, 13 baserriko produktuen ekoizleak Lurlan Baserritar Elkartea osatu genuen. Eta 14 urteko ibilbide horretan, helburu bakar batekin lan egin dugu. Euskal baserrietako produktore txikien ekoizpenak kontsumitzaileari gerturatu, kalitatezko eskaintza zabal bat eta anitzakin. Eta azkenik, gure ibilbideko azken pausoa Saskika, non baratzetik etxera zuzenean barazki freskoen eskaintza burutzen dugu. Ekoizle berriak, logistika berriak, kontsumitzailea gestionatzeko era berriak, baina betiko helburuarekin. Baserriko produktuari bideak ireki, kontsumitzaileen eskuetara helarazteko. Eta gaur beste pauso bat eman dugu. Lurlan Bistrot denda, non ekoizleen salmenta puntu berri bat zabaltzeaz gain, baserriko produktuak aisialdira zabaldu nahian. Egunero merkatuk eskatzen ditun egokitzeak eginez eta moldatu zaidan proiektu bat da. Eta zentzu hortan gaur hemen inauguratzen dan ekimen hau baita ere, hasierako ekimen eta salmenta motaietatik garatzen jundan elementu eta proiektu bat bihurtu zaigu. Elkarlana lehenengo sektoreak momentu honetan eta betidanik izan ditun bere ahuldade eta ezintasunei aurre egiteko erreminta garrantzitsua izan da. Askotan asko kostatzen dan lan egiteko modu bat da, elkarlana. Beste elementu bat proiektu berritzailea izan da, Lurlan, hasiera-hasieratik berritzailea izaten jarraitzen du. Lehen esan deten bezala, egunero gizarteak eta merkatu mundu honek eta gu denok, azkenen kontsumitzaile bezala, eskatzen dio gauz berrik eskaintzea eta gauz berrikin egunero gure etxetara etortzea. Diputazioaren aldetik azpimarratu, proiektu interesgarria iruditu zaigula beti, alde batetik baserritarren produktuak zuzenean saltzeko ahalegin horretan, lortu duelako bai baserritar individualak eta baita ere euren produkzio elkarteak batzea eta horrekin zuzenean herritarrei edo kontsumitzaileei produktuak erosteko edo eskuratzeko moduan jartzea modu uste dugu eredugarrian. Gure aldetikan, Tolosako udalaren aldetikan esan, argi daukagula Tolosa plaza bikaina dala, larunbateko azoka hor daukagu, jende handi eta jende asko ibiltzen da, eta plaza hona da jakietarako, baina plaza hona izan behar du, bertako jakietako, bertako produktuantzako, eta horrelako produktuentzako, horrelako zuzeneko salmentak, zeinak ematen dioten gure nekazariei, gure lehenengo sektore horri, hain gaizki, hain momentu gogorra pasatzen den sektore horri, behintzat haize pixkat ematen dion, Gure aldetikan udal bezala argi daukagu horrelako produktua, horrelako salmenta zuzenekoak, kalitatean oinarrituak, bertako nekazarien produktua diala sustatuta indartu beharreko jarrerak eta gu behintzat udal bezala argi eta garbi hemenengo gea, bai proiektu honetan eta etorkizunean beste proiektu gehiagotan, lehenengo sektoreaz nekazari zaizten daune ez deulako bakarrik hitzeiten produktu baten ekoizketaz, ondare kultural bat eta zaizten nahi gea, hitzeiten nahi gean horren erroetaz, eta horien mantenuan nik uste administrazioak ere paper garrantzitsua jokatu behar dula, eta guri dagokigunean bintzat gure ahaleginak eta lanak egingo ditugu, beti de sektorearekin eskutikan, etorkizun bat izan dezan,